B planak zituzten, A plana zen, polizia operaziorik ez da egongo, eta Frantziako estatuari modu diskretu batean, nazioarteko bi personalidade bitartez izango zioten, arkidentzia sistema batean sartzeko aukera zuela modu diskretu batean, eta horrek beste plana zuen, baliun da ez da antotatu baina ez da zen eskema batean sartzen, A, B zen, otzailearen erdian, Alexen Utamar lagunek pentsatu bat eman zuten, eta esango zuten, halako egitan, ez zuten herri izango, Artetaren armategiaren egin garratu dute batzuek, zuten nork ezan, eta halako egitan gaude armaiak. Itzartzea eskema batera sartzeko alegina egin zuten. Baina behar plana zen polizia operazioa goa, eta orduan, bertzio ofiziala zabalduko, gure bertzioa ere zabalduko txigo bitartez, gutunak, horregunak bi batzak izango dela, gizarte erabilena, autetziena, horregunak